Kaixo, nor zara? Kaixo ikastolako ikasle, irakasle eta gurasoak. Ni, Danginaz, ikastolako euskararen babeslea. Ni urte asko daramatzat ikastolan. Eta gazteak, txikitatik, nagusita arte ikusi ditut hasten. Txikitan euskaraz egiten dute, baina handitzen doazen denean gaztelera jotzen dute. Eta nire helburua euskaraz hasi eta euskeraz bukatzea da. Horregatik beti da moduan, handi zein txiki zein handi, euskaraz goza. Ikasleak askotan ez dira konturatzen non dagoen, baina belarrartean begiratu ezkero, bertan egoten naiz ni. Badakizu ezer, niretzako pasadan urtea, 2016 urtea, urte zoragarria izan zen. Badakizu zergatik, ibila handia ospatu genulako. Eta ikastolara, milaka pertsona torzelako euskeraz hitz egiten. Eta hori niretzako den eta oparirik horrena da. Bueno, zuek zaretenez, sekretitxo bat kontatuko dizuet. Ikusten duzu nire azalan? Urdina da. Larramendiko ikurra bezalakoa. Urdina. Ni hemen Madalenen, bertan. Aldapan gora, dagoen etxearen alboan jaio nintzen. Eta beraz, urdinez kutsaturik nago. Euskaraz, blai. Goza, euskararen poza.